Bizkaia idilikoa saltzen digute, krisira ekarri gaituzten politikak defendatzen dituzten berberek. Murrizketa sozialik gabeko Bizkaia eraiki nahi dugu. Inor bazterrean utziko ez duena. Es posible una Bizkaia más justa, más solidaria. Una Bizkaia sin corrupción ni clientelismo. Guztion artean eraikia, guztion onurarako. Orain, posible da. Bizkaitarrok, garaile izateko, une aldu da.